eta txingudi taldeantzako eta behatzi kopla osatzeko duzuen gaia. Zuek elkarte bateko kideak zarete. Korrika, zuen herriki pasako dela eta kilometro bat erostea erabaki duzue. Zuen artean, testigua nork eramango duen erabaki behar duzue. Zuek, elkarte bateko kideak zarete. Korrika, zuen herritik pasako dela eta kilometro bat erostea erabaki duzue. Zuen artean, testigua nork eramango duen erabaki behar duzue. Iruna barba gure tartean, beraz gauza nabaria. Lekukoan ikartuko dut, ni baina ez lehendakaria. Gaurko honetan bagamian etor, ados naukazu zurekin. Nire aldetik nahikoa baitu, lekuko izatearekin. Beti gaztenak eramaten du, eta guke berdin-berdin. Lekukoan eramango dut, ta zuek korrika egin. Korrika egin. Korrika egin. Korrika brazuek. Korrika egin. Gazteenak hartu behar dun, manuni naukazutudan. Baina ez dakit 20 metrore aguantatuko ditudan. Hain zuzen ere niri berdinan, tokatu zait jakitean. Konponbide bat izan daiteke, releboka egitea. Lekukoan eramango dut, onartu eta pakea. Filosofia horixe baita, releboa ematea. Korrika egin. Korrika egin. Korrika egin. Korrika egin. Gaztezera eta nahi duzu, manolekukoan karga. Baina kargu oro elkartean, irabazi egin behar da. Alata guztiz gauza bat utzi, beharko da argi hemen. Voluntario naiz, baina ez dakit ze ordutan pasatzen den. Goizean goizik pasatzen data, zarrenak behar badan
bestela ondoen gozerate, furgonetatik